Bueno, nik uste hori entrenamendu hona izan zela. Bersolaritzan bezala ez da inun gertatzen komunino hau, ez da hitza eta musikarena. Bertxotan badakizu josi behar duzuela hitza, neurri batera, neurri zehatz batera, eta gero daukazu almazen bat, dela guk danok daukagun hiztegi pasiboa. Eta hor giza hortako entrenamendurik ez daukazu beste inon, bersolaritzak horrematizu esaten dena entrenamendu oso ona. Eta gero musikan hori izin behar duzu, konponitzen duzunean nik adibidez musika egiten du lehenago, eta lehenengo musika egiten dut, eta gero musikaren egitura horretan hitza joste ditut. Musika berak ere esan behar dizu nondik nora nahi duzun idatzi, eta berak erakutsi behar dizu bidea ere pixka bat, ez da musika nondik egin duzun, letrak ere bat etorri behar dira, ez da.